Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Aiar taldeko Gorka Padrones. Atera berri duten kantu zahar baten bertsio berriari buruz hitz egitera etorriko da. Horren aurretik ikustitzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1814ean, Donostiako udalak debekatu egin zuen dantzaldiak, danbolinak eta demak antolatzea inauterietan. Aurreko urteko abuztuaren 31an, Espainiarren aliatu ziren soldadu ingeles, eskoziar eta portugaldarrek hiria txikitu, herritarrak sarraskitu eta 1600 lagun baino gehiago hil zituzten. Udalak, herritarrentzat alaitasun hori iraingarri zatekeelakoan hartu zuen neurria. Hauek erabat txirotuta, lapurtuta, gaixotasunez eta nahigabez beteta zeudela adierazita. 1777ko egun berean, Guardia Zibilak Lekeitioko elizan itxialdia egiten ari ziren 200 lagun jipoitu zituen. Amnistiaren aldeko lehen astea zen, eta 100 itxialdi egin ziren Euskal Herri osoko parrokietan. Momentu batean, abadea sartu zen Lekeitioko elizan, eta kanpoan Guardia Zibilek eraikina inguratuta zeukatela eta sartu egingo zirela esan zuen. Itxialdian zeuden pertsonak irteten hasi ziren. Guardia Zibilak atearen alde banatan jarri ziren, eta irteten zirenak kolpatu zituzten. Antxone Telleriari izugarrizko jipoia eman zioten, eta Gurutzetako ospitalera eraman behar izan zuten. Kalte handiak zituen, buruhezurrean haustura eta memoria galera besteak beste. 46 egun egin zituen Gurutzetako ospitaleko neurologia atalean eta ziuan. 20 urtera, 1987ko otsailaren 26an, Espainiako bandera kendu eta okupaziorena jarri zuten Bartzelonako udaletxean. Felipe González buru zen Espainiako gobernuak kode zibila aldatu eta okupazio mugimenduaren aurka egin zuen. Ondorioz, okupatutako eraikinen usteak gero eta ugariagoak ziren, eta poliziak gogor ekiten zuen eraikinak defendatzen zituztenen aurka. Okupa mugimenduak bere aldetik mobilizazio erraldoiak egin zituen. Azkenik, 2000ko otsailaren 26an, Zimbabweko askapen gerran borrokatu zuten veteranoen elkarteak antolatuta, jatorri Europarreko etxaldeak konfiskatzen hasi ziren. Jabeak bertatik kanporatu zituzten nekazaritza erreforma azkarra deitu zioten horretan. Datu bezala, nabarmentzekoa da 1989an 4.000 familia zuriren jabetzakoak zirela herrialdeko lur emankorren 75% eta argia, eta uraren horniduren 180%. Gainera, azpiegitura publikoez baliatzen ziren. Festa giroan hasi zuten arren espropiazioa, hainbat etxe jabe zuri eta bertako langile hil zituzten tiroz. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean, Bizitxoko Mendillorriko zibiboxean. Bizikletak konpontzeari buruzko ezagutzak partekatzeko eta besteak laguntzeko gunea. Arratsaldeko 6etatik aurrera. Larun batean, otsailaren 28an, magia parrastan ikuskizuna izango da eguerdiko 12:30 gazteleraz eta arratsaldeko 6tan euskeraz, Mendillorriko zibiboxean. Astea amaitzeko, igandean, koro zikloaren barruan, koro divertimento taldeak kontzertua eskainiko du Kondestableko zibiboxean arratsaldeko 7:00. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Defentsa ministerioak proposatu zuen armadak otsailaren 23aren ondoren esku hartzea EAen. Tejero estatu kolpearen dokumentuak argitaratu ziren egunean hiltzen. Lehenengo puntuan, dokumentuek Nafarroa erakusten dute batasun eta politika asaldura batean. Bigarren puntuan, kolpegileek geroago onartu zuten beren akats handiena borboiak askatzea izan zela. Argazki nagusian, Ollo, Nafarroako Memoriaren Institutoko eta Bumerang elkarteko ordezkariekin batera. Honen titularrean, Bumerang operazioa, frankisten errepresioaren garaian Nafarroatik Australiara egindako migrazioari buruzko erakusketa virtuala. Beheko berrietan, batetik, indarkeriaren 2127 biktimak poliziaren babesa dute. Ondoren, Yolanda Díazek atzera eman du eta ez hautagai izango hauteskunde orokorretarako. Azkenik,
bizikleta zerbitzuak PSN-rekin ulermen giroa mehatxatzen du Iruñeko gobernuan. Eskuineko berrietan, Imanol Arias aktoreak dio, adin batean nago non niretzat garrantzitsuena gozatzea den. Azkenik, Osasunak foru poliziaren etorrerari ongi etorria eman dio. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Otsailaren 23ko dokumentuek erregeak estatu kolpearen aurka izandako papera babesten dute. Antonio Tejero hilda, abuztuaren 2tik 8 kongresuaren aurkako erasoko protagonista. Irudi nagusian, Orubearen irudia, eskuinean antxo indartsua etorbidea eta ezkerrean erruki etxea dituela. Honen lerroburua, Meka ondoko hotela eta merkataritza gunea. Iruñeko erdigunean hasi dira adinekoentzako egoitza bat ere barne hartzen duen proiektu bateko lanak. Eskuineko berrietan, Jimenok dioenez, liderra den lanbide heziketa dualaren programa bat gutxiesteko saiakera bat dago. Ondoren, Osasunak eta gobernuak sadarren segurtasunari buruzko eztabaida ireki dute. Azpian, Iruñeko aldezaharreko hondakinen bilketa tasen inguruko haserrea. Goiko berrietan, jazarpena jasan zuen Nafar polizia. Bestetik, okupazioa San Jorgen abortatua. Azkenik, Mikel Serranok 3. Goya saria irabazteko asmoa du. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Sidenorrek dio ez dela frogatu Israelera zaldu zuen altzairua obusak egiteko zela. Lehenengo puntuan, Espainiako poliziak aurkitutako agiri baten inguruan mintzatu da enpresa. Obusak hitza ageri da armagintza enpresa baten lerroan, salgaiaren erabileraren lekuan. Bigarrenean, Jose Antonio Jainaga presidentea eta beste 2 arduradun ikerketapean daude. Argazki nagusian, orkestra barrokoa martxan. Euskal Herriko Orkestra Barrokoak lehen kontzertua joko du gaur Bilbon. Etzi izango da Donostian. Eskuineko berrietan, estatu kolpeko agiriak argitara atera dituzten egunean hilda Tejero kolpista. Azpian, Orkoiengo inauterietan euskaldunen aurkako erasoak egin dituztela salatu dute. Azkenik, udalerri euskaldunenak legez babestea proposatu du UEMak. Eta goiko berrian, Kurdistan, Rojava iraultzari eusteko prest. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Sánchezek ez du erantzuten 23F estatu kolpe saiakerarekin egin zuen bezala, gerra zikinari aurre egingo dion ala ez. Otsailaren 23an dokumentuak desklasifikatzeak eskuin muturreko aliantzak, Euskadiko erresistentzia eta estatuaren borondate demokratiko ahula berresten ditu. Argazki nagusian, Janus Lester, 3. albuma eta kolektiborako jauzi bat. Jokin Pinatxok, Janus Lesterren bultzatzaileak, bere 3. diskoaren xehetasun batzuk ematen hasi da. Tartean, Makina erreminta, 3.350 produktu berritzaile dakartza bien 2 urtekoak. Ondoren, genozidioa. Sidenorrek bazekien altzairua obusetarako zela, reskopen arabera. Azkenik, palisten gatazka. Krisiaren ondorioz lur jota, pagozelaia astindu nahi dute. Goiko eskuineko berrian, Paco Fernandiz antropologo sozialak dio, memoria transmititzeko moduak birpentsatu behar ditugu. Beheko berrian, Kleber Mendonça Filho zinemagileak dio, Brasilen autoeragindako amnesia bat nagusitu da. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Katixa Agirre, espioitzaren historian emakumeak beti egon dira hor. Gerraosteko garaian emakumeek eratuta alabasare hartu du izpide eta inspirazio Katixa Agirrek bere azken eleberrian. Atzo aurkeztu zuen egileak liburua Iruñeko hizkuntza eskola ofizialean, baina hori baino lehen berarekin mintzatzeko parada izan zuten. Eskuineko berrietan, Goian, Einaute Lorrietaren kontzertua eta 2 liburuen aurkezpena igandean Amaiurren. Amaiurko Gaztelua fundazioak antolatuta,
kontzertua eskainiko du Eñaute Lorri eta abeslariak Amaiurko elizan goizeko 11etan. Ondoren, 2 liburu aurkeztu eta Gernikako arbolako kimu bat landatuko dute. Behean, Javier Leoz eta Maitane Urbizu. Mugaren 2 aldeetako emakumeen istorioak kontatu eta kantatuko ditugu. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.200.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Kaixo Gorka, ongi etorri gurera, zer moduz? Apa, oso ondo. Bueno, nik eta min konta iguzu pixka bat, gaurkoan Aiar taldearen izenean zatoz. Konta iguzu, zer aurkeztu berri da zuen? Gaur etorri nahi honaz, aurkezten dugu gure azken singela, dala Ez da galdu ezer. Eta, single hau da gure lehenengoko diskoko single bat, baina oingonetan emontxago apurtxu bete aldaketa batzuk egin dugu abesti zen, eta gainera kolaborazio bat eduki dugu. Aipatzen zenuen dela lehenengo diskako kantu bat. Zergatik aukeratu duzue kantu zehatz hori, eta zergatik lehenengo diskokoa, imaginatzen dira duela urte batzuk pasa direla. Ja pasa diez, 6 urte gitxi gora bera, eta karo, abesti hau urte zan 2020 urtien. Eta justo atrapasan dozkun pandemi dana, ez gendun euki aukeria abesti hau nahi gendun moduan aurkesteko hau abesti, eta orduan horregaitxik erabaki gendun, da abesti bat asko gustatzen dazkune, eta esan gendun egingo dugu apurtxuet berritu abestia eta saiatuko gara beste bizi berritzen abesti hau, ezta? Bera momentuen ez gendun aukera hori euki, orduen horregaitxik. Hori galdetu behar nizun, kolaborazioak zer ematen dio bertsio originalari? Kolaborazioak azkanien, beran izakera desberdin bat emoten dutxoz, azkenien abotsa da zeus eroso pertsonala, eta, Landerren abotsa, Lander Munzaibagonek abestuten dau, abesti honetan, dako, izakera askoko abots bata, personalidade askogaz, orduen emoten txo, beste punto bat, beste berezitasun bet emoten dutxo. Kantu hau, bertsio berri hau, zer da, omenaldi bat, esperimentazio bat, edo kantuan esaten den zuen bezala bideo berri baten hasiera? Da apurtxu bet, lehen esan dutena, azken finean, gelditzu ginen gogoakaz abesti hau apurtxu bet gehiz hau esplotateko, bideoklip bat egiteko hau abesti, eta gelditu jaku beti asuntori egunen baten hartuko dugu abestia, eta mongo txagu hueltita bat, ez dakiz zer. Eta da, apurtxu bet, gauz momentu honetan gauzela disko barri bat preparaten, eta ikusi gendun momentu ona bira bukaera hau eta disko berria planteaten hasi orduko, tarte hori hartu gendun abestiari apurtxu bet, abestia barakatzeko eta bizi berritzeko horregaitxik izan zen apurtxu bet modu naturalien, hau da momentua eta hau txekingo dugu. Eta badaukazue, aipatu duzu prestatzen ari zeratela, hurrengo disko bat, baina badaukazue horrelako beste zerbait egiteko kantu zar batekin? Momentuz ez, hau esan da gauze oso berezi bat, eta horri txiko dugu, zeuzer simbolikue, guretzako importantie da, gainera gustadaz kupile bat zelan gelditzu da, Landerren abotsa izan da, ikaragarri beste bizi bat emontxoa besti zeri bebai, bai ez, orain momentuen ingo dugun esango da zentra, aurrera begira, eta abesti barri zekatara. Aipatu duzu, Munzaibagoneko Landerrekin, nondik sortzen da harreman hori edo lotura hori? Aurretik esan egon harremanik, bai euki dugu zela lagunek aman komunean, eta euren bidez, jarri ginen kontaktuan, auta bestie, eta holan sortu, San Lander dispuesto egon zalen legoko momentutik, eta geroztik, apurtxu bet erlazinue euki dugu, jungara kontzertu batxutara bebai, eurek ikusten auta bestita, super ondo, baina aurretik ez dagoen ezer. Estilo atletikan ere nahiko diferenteak zereate. Zer ekarpen ematen dio, ez soilik Landerrek baizik eta, Munzaibagonekin lotura hori izateak? Ni pentsate dut, estenan dela talde oso interesgarri ze, eurek egize da folkaren munduen sartunde dauzela eta bluegrass munduen, hori rokatik bebai askotan hurbil dau, eta gero Lander konkretuki bera pertsonie bebai metal talde askotan bebai joten dau, orduen
Apurtxu bet konexinue be bai egon leike, ez gauz hain urrun emoten dauelez. Eta grabaketa prozesua zer moduzkoa izan da? Ba, grabatiketa prozesu izan da, taldea hasi zenetik, lehenengoko aldiz guk graba izan dugune dana, bai? Guk autoikostu dugu dana, eta gero bai bota dugule nasketak egiten kanpora eta hori, baina bueno, graba eta dana guk egin dugu etxean. Orduen hartu gendun gure denpora, aurreko udan graba gendun abesti hau, denporaz libre hau egon ginelako, eta hauri, guk egin dugu dana. Zorionak ez, soinua nahiko profesionala. Bai, osea, gu superposik, azkenien esan da apurtxu bai, esperimentateko, esateko, kapasak izango ginean, gero, txartu irteten bada, beti alzara joan estudio batera, eta ondo egin, eta jazta, orduen. Argi dago, gaitzera dela bai. Eta kolaborazio honek, zuei, estilo aldetikan zerbait mugitu dizue, zerbait birplanteatu duzue? Guk beti esan dugu, abesti baten oso importantia dela melodia eta botxa, hori arsikeratik esan dugu. Eta abesti hau egin eta gero, arek gehiago sinesten dugu horretan, osea, ikusten dugu zelan melodia hon batek edo abotsaren berezitasun horrek zelako eragina daukon entzularengan eta azken emaitzan, eta ostras, horretan reafirmeten gara, modu batez esaten dugu, ostras. Ezke Landerren zatizek emoten txoie beste aura bat, ez dakizelan esan abestizeri. Konde guzu pixka bat, zuen ibilbidea laburki zein izan den? Bale, gu etorri ginen, Aiar sortu zanean, gu ibiltzen ginen, talde diferentitan, 2018 urtien emeretzi zen, hortik hasi ginen apurtxu bete elkartuten, abestizeri formak emoten, eta momentura arte dakuz irudisko. Egon diez, taldekide aldaketak, bizizeolako edalakon, batzu musika munduen denpora bat ematen dauie, aldendu itzen diez, beste pertsona batzuk etorten diez, eta orduen eukidoguz aldaketa nahikotxu, hiru gitarrista, bajista bat, aldaketak egon diez. Eta momentu honetan gauz, hirugarren diskueia aurkeztu gendun, aurrek urtean, irailean bukatu gendun bira, eta momentu honetan gauz planteaten udara begira, apurtxu bet, laugarren diskuen grabaketieta. Eta dagoeneko aterata dituzuen kantuak, nire buruan bi musika talde mota daude, ez? Batzuk oso fidelak dira ateratzen dituzten abestietara, eta beste batzuk ez dira infidelak eta moldatu egiten dituzte, zuek. Ze bandotan jokatzen duzuek? Ez dakitzen esan. Bai egin dugu zela, egie da, egin dugu saiakerak apurtxu bet beste ikutu batzuk emoten abestizeri, zelan esan, beste estilo batzuk arakatzen apurtxu bet edo hartuten amendik eta hortik saiatu gara. Bai, saiatu garan askotan bebai pasauiaku gelditu garala apurtxu bat, hau ez da gure sentzi, edo ez gara hain eroso sentidu emaitzarekin orduan, nik esango nauen nahiko fidelak garala hasikerako horretara, azkenin rock talde bakara, gitarra soluek, ez dakiz zer, horretan mugiduten gara gu. Eta aurreko diskoen esanaiek gaur egun jarraitzen dute esanai berbera izaten? Askotan eukiten dugun mesua izaten da, punkeko non-future hori, apurtxuet horretan, ni situazioen mundu mailan globalin ez dut ikusten asko aldatu da, nik are txarrau bizi gara, ni pentsatu dut, orduen, hor segiten dagoen mesuek hor dauz, ondino. Aipatu duzu, atera berri zuen singelak pixka bat esperimentazioa izan dela, egin nahi zen duten gauza bat, ez duela zertan zerikusirik egingo duzuen lan berriarekin. Konta eguzu jakin daitekeena lan berriari buruz? Lan berrize da, prozesuen gauz, nahiko aurreratute dekogu materiala, eta gabiltzez orain, apurtxuet material hori borobiltzen, amendik gauza batzuk aldatzen, bestetik beste batzuk, letrak apurtxuet ikusten auta besti, gure asmue da, uda honetan grabatea diskoa, eta datorren neguan ataraten badugun diskue, eta basten garan apurtxuet biran. Hori izango zanak. Grabaketa honetan, disko berri honetan, esperimentatzeko, aipatzen zenun bezala beste lekuetatik hartzeko saiakera egingo duzue, edo jungo zerate? Danetari da, ni pentsateo eta apurtxuet esentzia manteniko dala, osea, jendeak espero aldauena aurkituko dau, ni pentsateo, neurri handi baten, igual bai egongo direzela abesti konkretu batzuk apurtxu bet
diferentiek esango dugu, baina globalki hartuta diskuen ipentsatu dut esango dela apurtxu eta jarren esentzia mantenitea. Eta atera berria zuen kantu hau, imaginatzen dut, zuzenekoetan joko dezuela, aipatzen zenuen gustatzen zaizuela kantu hau. Asmoa dezue Landerrekin, Moonshine Wagonekin egunen batean, zuzenekoren batean jotzeko? Hori hitz dago eta ahal dogunean egingo dugu. De hecho, Lander berai prestutasuna erakutsi dau, baina karo, berai Moonshine Wagonegaz dago, famili batako orduen, bueno, momenturen baten kuadraten badauen eta albadan egingo da, hori argi dau. Eta, galdera bat egin egizun, kolaborazioak zuk uste duzu aberasten dutela edo arriskuan jartzen dutela taldearen hortasuna? Ni pentsatu eta aberastu itzen dauela, azkenien, suposatzen dut, normalien talde batek planteaten dauenean kolaborazio bat esango dela zeuser pentsata dagoena eta supongo arrazoi batzuk egongo direla atxetik, orduan, aberastu iten dau, ni pentsate dut. Azkenien, ez dugu ezer apurtzen, ez da ezer pasaten, kolaborazio bata, abesti bata, eta ni pentsate dut beti onerako dala, edo taldiek onera egiten dauela, pentsaten dauela, orduan, ni pentsatu ondo. Falta motatzen dituzu Euskal Estenan kolaborazio gehiago? Pilo bat hauz, ni pentsate dut. Gaur egun gainera are gehiago. Ni pentsatu momentu honetan, de hecho, modan dauela apurtxuet featuring hori egitea eta asko ikusten da, edo nik behintzat asko ikusten dut. Lehen gutxiago ikusten zen. Baliteke bai. Zuek Bermeo ingurukoak zerate, zer dauka Bermeok musika estena potente bat eukitzeko? Bermeo eta Bermeoko inguruan badaude talde asko gaur egun. Bai, Bermeo, Gernika, Mungia, badauz talde pilo bat hor. Ez dako tolana arrazoi handirip. Suposatzen dut, esango dela, zenbat eta azpiegitura gehiago egon, leku baten, suposatzen dut horrek laguntzen dauela apurtxu bet ekosistema bat sortzen. Bai Bermeon, Gerniken, badekoguz aretoak jotzeko, lokalak ensaiateko, eta apurtxu bet horrek sortuten dau ekosistema bat eta jente barria igual animaten da ikusten dauelako beran inguruen aukera tauzela apurtxu bet egiten dauiena aurkezteko. Horregaitzik izango da. Beste leku batzutan, enkanbio ikusten dugu bebai, gerota leku gitxi hau dauzela joteko, edo gerota arazo gehiz hau dauzela ensaio lokalak eukiteko, eta, supongo hortik joango direzela tiruek. Imaginatzen dut baita ere, azpiegituraz gain, jendea ere behar dela, egongo dira leku asko, Donostia bezalako hiri batean jotzeko leku asko denak, baina akaso publikoaren erantzuna ez da izaten beste leku batzuetan bezain bestekoa. Karo, igual irizetan apurtxu bet kultura eskaintza zabalagoa danez, igual jentie dispersua ibiltzen da. Herrizetan askanien, apurtxu bet igual konzentratau dau eskaintza dana, edo ez dakiz lan esan. Supongo lan izango dela, ez dakot honen erantzune ez dakot. Baina, nik bai ikusten dut askotan, herrietan, gaur egun, erraztasun gehiago egoten direzela. Edo nik ikuste dutena, gaztetxe asko dauz herrizetan, eta emoten dau ezetz, baina, ostras, horrek aberastu itzen dago gure esteni, eta irizetan gerota zailtasun gehiago ikusten dut, nik behintzat, Bermeotik aterata, zer moduz ikusten duzu rockaren estena, edo orokorrean euskal musikaren estena? Euskal musikien nik ikuste dut ondo, ikuste dut dauela evoluzio bat egondala azken urtietan, transformazio itzela egonda, ametik oindala 10 urte, 15 urte zeuen estenie, ez dako zer ikusirik gaur egun dako gunagaz, hori hona da, eta naturala, supongo, guet esan, azkenien evoluzio bat egon bida, eskara gongo beti, apurtzu, eska musiki eta punke entzuten Euskal Herriz, eta hori hona da. Rokan aldetik, talde asko dau, rock talde asko, ez lehengo bezain beste pentsatu dut, edo, igual esango da hori, estil aldetik zabaldu egin da asko euskal musikie. Eta hori, ni pentsatu guretzako ona dala, orokorrin. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu? Etorkizunera begira, supongo, evoluzionaten jarraitzuko dagoela, zer etorriko da? Batek daki, ez dakit. Eskaragongo musika bardina entzuten 10 urtez hori argi dakot, gaur egun entzuten dana, evoluzionaten jungo da, estilo barriak sortuko dira, egiteko modu berriak, hori generazio barrizek apurtxu bet markako daue ibilbidea. Bizirik mantentzen dan bitxartien, euskal musiki eta sortuten jarraitzuten dan bitxartien, gure hizkuntzan, nik pentsatot hori ona dala, eta naturala.
Zer esango zenieke aipatzen zenituen generazio berri hoiei? Saiatutea sortzen jarraitzea, gure hizkuntzi apurtxu bete babestuten, gure hizkuntzi erabiltzen, bai kulturia eitzeko eta, azkenien gure herrize bizirik mantentzeko, nik holan ikusten dut. Eta eitxe eurek nahi dabiena, eta eurek nahi dabien moduen. Eta denporik esango da, nora helduko gara, nori ez dakigu. Bukatzen jungo gara pixkanaka. Atera berri zuen singela, gaur atera ez da galdu ezer. Hori da. Munxen Umagoneko Landerrekin. Agian, aipatu duzu gauza solte bat dela, baina agian modu bat da nahi gabe bada ere esateko arreta erakartzeko eta hemen gaude eta jarraitzen dugu eta lanean ari gera eta gauza berri batekin gatoz. Trampolin moduko bat. Asmue ez da esan bez trampolin moduara edo apurtxu bet direkzionateko dana, ostras, disko barriz atarako dugu, baina kontuz, hau dakogu aurretik. Ez da esan holan marketing estrategia bat, benetan esate dut esan dela, zeuzer, naturala bitu, grabako dugu eta atarako dugu, ikusten dugunean guztia daukagula, ataraten dugu eta jazta. Eta ez da holan bigarren asmorik edo marketing asmorik, ez da hu. Eukidogu ja eskuartean, eta guztia eukidogunean, bideoa eukidogunean, audio eukidogunean, dana preste eukidogunean, ataraten dugu, eta aurrera, holan esan da. Orain aterata zer espero duzue? Orain nahi dozu esan, urteko momentu honetan? Bai, zer espero duzue, kaleratzi honekin eta beste honekin? Nik ikuste dutena da, ja zaila da, bebai, jendearen arreta mantentzea edo jentiek kasu egitea denpora asko, ikusi dut, saiatuten zara, askotan saiatuten zara beste euskal talde batzuk asesko inziditen ataraterako orduen material barria, baina eske zinezkue da, ikusten dut astion, ikusi dut, Olaia Iziartek bengo gaz atarako dauela abesti bat, ez dakize taldek atarako dauela disku orduen dinezu, ez dut ez espero, hau dut esan, espero do jendiari gustatea, aunque sea entzutea, eta, harrera ona badauko, ondo, eta etor daitela datorrena, eta etorten dana, hartuko dugu, eta ez datorrena, oie, ¿qué le vas a hacer? Kantu hau lehenengo diskotik dator, Errautsak diskotik duela 6 urte kaleratua. Disko hau, edo beste diskoak nahiko da dezu ere, berriro grabatuko bazenituzte, berdin egingo zenukete? Seguramente ez. Askotan, pasaten dana da, denporiega sartuten dozuz lehengo kantak eta askotan entzute dozut inozu, gaur egun igual, hau kenduko nauen, hau beste modu batera egingo nuke, en fin, esauz punto bardinen, pertsona modura esauz punto bardinen eta musikari modura bez, orduen gauzek aldatzen doaz, eta ni pentsatu zeu zer naturala dela. Baina, ez dugu horretan pentsaten bez, azkenien abestizek sortuten dira momentu konkretu baten, eta hori da, bai, politxe dala momentuko zeu zer, eta ja errepika ezine da. Orduen, Bukatzeko, Gorka, zer sentitu duzuen gaur kantu hau pixka bat moldatuta, kolaborazio batekin berriro argitaratzean, berriro kalera ateratzean? Gu sentidu dugune dela, posik gauz, emaitzagaz, ni pentsatu oso politxe izan dela bidie bebai, azkanien lehen esan dugune, esperimenta dugu bebai guk egiteagaz dana, guk grabateagaz, auta besti eta orduen joe. Esan da, ikasteko modu bat, eta gainera emaitza gu pentsate dugu, ondo dauela, orduen, satisfakzio punto bat badekogu. Eta oin ja, hemendik aurrera, jentik esango da, ze pentsaten dauen. Mi esker Gorka etortzagatik, seguro nago jendeari pila bat gustatuko zaiola, guk entzun dugu ja, eta gustatu zaigu. Ez dakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, eskerrik asko saloari, ze beti, zuen atiek egiten deuskuzue gure abestiak eta lanak aurkeztuteko, eta eskerrik asko zeueri, Badakizu, horrela jarraituko, ateak irekita zuentzako, mi esker. Zeueri. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
Gaur oskarbi egongo da eta temperaturan ez da gora bera handirik izango. Hegoaldeko haizea suabe ibiliko da eta baliteke itsas sartzean eguerdi inguruan brisa sartzea. Temperatura maximoen balioak altuak izango dira urte sasoi honetarako. Egun sentian behelainoa sortuko da eta gainerakoan zeruan hauts gandu hondarrak izan ditzakegu egun osoan. Ostiralean aldaketa eguraldian. Goizean eguzkitsu egongo da eta hegoaldeko haizea ibiliko da. Beraz, nahiz eta temperatura maximoak pixka bat jaitsi, balio epelekin jarraituko dugu. 20 graduren bueltakoak izango dira leku gehienetan. Eguerditik aurrera haizeak ipar-mendebaldera egingo du. Hodeiak ugaritu eta freskatzen hasiko da. Gainera, iluntzean zerua estalita geratuko da eta euria egingo du. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.